kristiano esaten digute, Euskal Herrian gaudeta ze uste dute. Háblame cristiano esaten digute, Euskal Herrian gaudeta. Gustora gaude hemen, eta bueno. Zertaz ari zarete hizketan? Donostiari buruz. Euskararen eguna da, ez dakit euskaldun berria edo zarra zaren. Berria. Eta gustatzen zaizu euskaraz hitz egitea, ikastea. Bai, gustatzen zai eta saiatzen naiz hitz egiten. Noiz hasi zinen euskaraz ikasten? Noiz, hasi nintzen duela 17 urte edo, baina ja serioz duela 2 urte. Halako ekimenak egitea garrantzitsu iruditzen zaizu? Bai, lagenea etortzen den jendeari izugarri gustatzen zaio, normalean oso gustora aritzen gara. Bai. Giro polita sortzen da hemen? Bai, betiko jendeakin hitz egin ordez, besteekin hitz egitea da oso aberazgarria eta bizkete geure burua irikitzeko ere oso baliagarria. Lehen aldiz, aquí mintzodromoan, orduan, ondo. Olako gauzak egitea garrantzitsua iruditzen zaizu, laguntzen dizue euskaraz hitz egiten, hemen orduak pasatzen? Bai, zalantzarik gabe. Nire ustez oso importantia da. Euskara bultzatu behar dugu. Zer moduzko giroa aurkitu duzu hemen? Ondo, nahiko gustora. Harremanak egiteko lekua da, jende heldua, gaztea denetik dago, ez? Bai, denetik dago eta kriston oso jatorrak direla danok eta gustora nago. Ze gai landu dituzue orain arte? Oraindik hitz egiten dugu nolako dela Donostiari buruz. Eta horretik zen nolako izango dela Donostia. Adibidez, zer dauzkat, hiriak eta zer egin leike eta gautxa horrelak. Lehenengo aldia da? 16 urte honetan. 16 urte darmatzazu honetan, orduan ohikoa da zuretzako ona etortzea, ezta? Bueno, mintzodromoak berandu hasi ziren, baina mintzalagun bezala 16 urte damatuzki. Horriatik etorriztea, euskaraz hitz egitera? Bueno, orain dela ia 20 urte daramatzat hemen bizitzen. Baina 6 urte gutxi gora bera hasi nintzen euskaraz ikasten. Garrantzitsua iruditu zitzaizu nona etorri eta euskaraz hitz egiten ikastea? Bueno, nire seme alabekin oso ondo etorri zaie. Eta olako ekimenak egitea ere garrantzitsua da, euskaraz hitz egiteko aukera ematen du honek ere, ezta? Bai, aukera oso handia. Batez ere kanpotarrak garenez, batzuetan ez daukagu aukerak euskaraz hitz egitera. Gaurko eguna garrantzitsua da, euskararen eguna da, hemen zaudete denak euskaraz hizketan, egun polita zuretzako? Bueno, pues egun batean lortuko dugu bi hizkuntzetan jarraitzea arrozari gabe. Ez dago, mintzan lagunera etorri bati bazarete eta guzti bati bazadute, badaukazuela mintzan.net horretan izin ematea, bai bidelari bezala, bai bidelagun bezala, hemen egitean izaten alegin hemen, jarraipen bezala. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten handi neke. Bani bali maezne animatzen zaituzte, batez ere euskal euskalak eta izena batera. Ze laguntzaria behar dituzte. Bestela gaur egun gobea, 2 eta 3 lagunekin gu. Eta, nik uste dut esperientzia polita dela. Diasporan, jende asko dago euskaraz ikasi nahi duena, eta egin nahi duena. Eta berekin gogoratuta emantza zuen zen.